Bai? Kaixo, Aitor? Aupa, bai? Askotan pasatzen zara albotik eta desagertu egingo naiz. Desagertu? Bai, telefono kabina guztiak. Aipa, ez nekien ezer, ez? Ondo segi... Bai, berdin, ondo segi. Telefono kabinak desagertu egingo direla? Estatu Espainian barrena 15.000 telefono kabina daude gaur egun eta guzti hauek poliki-poliki 2022 urtean zehar desagertu egingo dira. Egia da bai, gero eta gutxiago erabiltzen direla telefono kabinak, naiz eta orain urte asko erabiltzen ziren, baina mugikorra gure egunerokotasunera iritsi zenean albo batera utzi ditugu hauek. Hemen Debagoienean gaur egun gutxi gorabehera 10 bat telefono kabina egongo dira guztira. Hori bai, horietako asko hondatuta daude ero ezin dira erabili. Baina zuek erabili duzue inoiz telefono kabina bat? Ez. Inoiz bai, baina ez dakit azkenengo aldiz zenbat urte izango da. Nik ez? Bai, ni bai. Ez. Bai, aintzinen, aspaldi honetan ez. Si. Bai, noizbait bai, orain urte asko. Taki, ez dugu erabiltzen. Etxera diketako, ero baton badile etorteko, ero alakoetan. Bueno, igual oporretan fategitzen nien guraso diketako, ero hortarako etxe. Nire anai arrebei deitzeko gurasoei ez geneukan eta telefonorik, kanpoan bizi ziren, ni hemen bizi nintzen. Gurasoak Mirandan bizi ziren eta deitu egiten nien, baina mugikorrak hasi zirenetik, pentsa, historia aurrean iaia. Bai, bere egunean oso lan ona egin zuten. Itxeko nire amari. Nik telefonoko tenez, pues, tota biltzen. Eta telefono kabinak entzean nire ustez dau gaizkizatxik bat, mume batzuk edo behar da bia telefona bere amai deitzeko edo bere guraso deitzeko. Ejat pentsetan, ondo satxik, azkenien die, monumento historikoa bezala dialako aspaldikoak eta ikusteko zelan bizi ziren lehen. Ondo ez dakit, ez dauela ja ze eukirik horrek, ez dut pentsetan inok ibiltzen dauenik. Pentsau neuri, Yo pienso... Nik uste dut, neu oinarri hartuta, ez duela inork erabiliko, baina ez dakit norbaitek erabiltzen dituen. Norbaiti ondo badatorkio, ez dit inungo eragozpenik sortzen kabina horregoteak. Egixe esan nik ez dut faltan botaten, ez dakit beste ino botako dabe, baina geixenok erabiltzen dugunez mobila, ez dut uste botako unik faltan. Aitortuko dizuet nik ere mugikorra iritsi aurretik telefono kabina noizbait erabili izan dudala. Eta erabili aipatu dugu udalerriek hain zuzen ere aukera izango omen dutelako telefono kabina mantentzeko beste erabilpen bat emanez. Eta erabilpenaren inguruan gaudela, oraintxe burua etorri zait, Oñatin Urbiako fonda inguruan, bertan uste dut badaukatela telefono kabina bat erabilpen berezi baterako. Ze iruditzen, bertako aritze ditzen baldin badiogu eta bera kontatzen baldin badigu. Hau Paritz! Epa, zeixauk. Ikusten duzu moan, Urbixan leku danetan hasi denean kabina honek kentzen Urbixan okurrixako jartia. Ez da ontxe bertan sortu den idea bat, aspalditik ebitzen, olako kabina baten bila eta aurrek urtean lortu duen topaikia bat, azkenian Bilbon neuen olako girotutako taberna horretxeko baten, salgai eukain, eta badia 10 bat urte, olako aparato baten bila gebitzela, asko dauz, munduen ziar, pila bat dauz, eta Inglaterran asko, eta han ere, jauzi dira erabilpen ezian, eta han beste erabilpen batzuk emuten David, eta gupe pentsagoen onako geukan idea bateako ona zala, hasieratik pentsaien geuelako hor jartia, oain dauzen moan folleto turistiko ez aparte jartia desfibriladoria bai. Gero azkenian arrazoi tekniko batzuatik desfibriladoria ez da hor barruan fango, beste txoko bat opoixo delako hor egokixo badala, hemen dauzen temperaturak eta abar kontutan hartuta, baina jarraitu goen ideiakin, jarraitu goen kabinien ideiakin, eta jarri dunean, lehen hor fondako biatian bitartian egotezian folleto turistikoak, hemen inguruko bailaratakoak, oin hor barruan jartia pentsatu du, erabatea beste atzenean atentzioa ditzun dagoelako, eta jentia animaiten dalako atia zabaldu, eta ikustera barruan zer dauen. Jentia onainoa jaikin bada, leku askotatik etorten da, Deba garaikik, Urola garaikik, Goierrikik, Arabako lautadatik, atzenean Urbixak sarrera asko dakolako, baina inguru horretatik etorten bada askotan igual bidean ikusten dago, jarretzen dagoela ikusi baik, benetan mesi dauen gauzak, eta hain gertu onda eta holako lurralde txikina daku,
merezi bila hemen jakitia, inguruan, hemen bertan, zenba gauza duzen ikusteko. Badia kabinia 3 bat aste, 3-4 bat aste hemen, pentsaingolako ekartia aurreko udazkenian, baina edurraz izan gogor, eta azkenian 1000 kiloko katxarroa, eta ekarteko kondizio ona bizian, egualdi ona, bidia besta oso txukuna, jendeak atzenean sorpresi hartu dau, ez dalako leku danetatik ikusten, hemen fonda kontra dau, eta orduan bertara etorri arte, Arantza Zuldetez esatozenean, kurbi hartu arte ez da ikusten, eta bestalde tipe, terrenuak zela beratxu egin dauen, ez da ikusten, orduan bertara etorri arte ez da ikusten, eta jendia pitima sorpresi hartzen dau. Gero gainera, kasualidadez, bai Urbixako fondia eta bai kabina honek garai beretsukoa dira. Urbixako fondia 1925an izan, eta kabina horrek urte buelta hortan hasi zian olako kabina jarten Ingalaterran. Orduan, kintua dira, erabatea esateko. Eskerrik asko Aritz, gero arte ondo segi agur, bai. Ikusi duzue telefono kabinari turismo gune moduan erabilpena eman diote. Zuek telefono kabina mantendu ahal izateko zein erabilpen emango zeniokete? Ni idea. Ez dakit. Bai, ez dakit. Ez dakit. Ez dakit. Bestela kamina bat berritxu edo beste bat jarri berriagoa. Wifi, osea, mobile kargetako, aukera hona da, gaztez beteta gongo litzeke kabinie. Ez dakit, holan puntu bat, turismoa eta zerraldoen ikusi atxabaltan eta turismoa bultzatzeko. Ui mutil, haze imaginazio gutxi dudan nik, ez dakit zertarako. Agian bikotetxoren batek barrukoa erakusten ez duten beirak jartzen badituzte, morre otxoak eman ditzaten, besterik bestela. Ingalaterrako kabinen inguruan hitz egin dugu. Mundu mailan ezagunak dira hauek, eta hori besteko ezaguna den telefono kabina badaukagu debagoienean. Hemen, alboan daukadan telefono kabina Aretxabaletan dagoena. Hainbat gauza berezi mirari pasa dira bertan. Basurde bat agertu izan da, baita komun bat ere bai, hainbat fruta, barruko erropak eskegita ere bai. Pena emango lieke Aretxabaletarrei hau galtzeak? Bai. Bueno, famatua, bai, txintxili zipitza zituelako orta ez da gauzaren batzu, baina ez dakit. Egisa esan da, ez dut ez zelako importantzik emuten horri. Bueno, asmoko da beste zeo zer. Bai.